Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzen bilenean, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra inostian, izan zen praktikan jartzia ikasi nagan guztia, edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten den erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustot osoa beresgarri dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustot bere onura positibo asko dauzkala.